komunioa euskaraz bi modutan erabiltzen dugu. Komunioa oso da zaurartzea, eta komunioa beste oso da elkartasuna. Ni honi buruz hitz egitera noa, momentu honetan. Ez zaurartzeari buruz baizik eta elkartasunari buruz. Horri ere komunioa bezala zaio, euren arteko elkartasuna. Hiru kontzeptu konkretu horretan. Ematen du izkoa dela, komunio hori, unio horretara deitu behar duna. Hiru kontzeptu. Lehenengoa, dudik gabe, komunio izateko, euren arteko elkartasuna izateko, kontua ez bat da bakarrik ideia diferentekoak gerala, batzutatzen da, uste izaten dugu, komunioa izateko daukagu zaitasunari handiena da, pentsatzeko ea oso ezberdina daudela, eta ordu nora elkartasuna izan horren ikustia diferentia baldin badira. Eta nik ez dut izango horrek garrantzitsurik, zentot izango baino badago ez dago horrek, hori baino garrantzia handia dugula. Zera da, euren arteko maitasuna. Lagunduko maitatzeko ezagutu behar batik bada, baita ere alderez esan dezakegu, ezagutu ahal izateko aurretik maitatu egin behar dela. Ezin baita pertsona ondo ezagutu maitatu gabe. Beste batek ezagutu maitatzeko ere ezagutu egin behar da, baina horretik ezagutu gehiagoa garrantzi handiago duela. Ezagutu ahal izateko lagundukoa maitatu egin behar dela. Aurretik ez baldin badaukagu berarekiko karitua, segurupean gertatuko zaigula, esaten dituen guztiak gaizki ulertuko dugula, gaizki hartuko dugu interpretazio zaharrak aterako dugula. Zergatik, esan dituenengatik ez baizik aurretik ere maitasun falta dugula. Hortaz bada guzena, nire leheneko konzeptua. Euren arteko elkartasuna handitzeko behar da aurretik behar da elkarren erako gaitasuna.
euren modura, euren moduro bakarra. Eta 2000 urte hauetan, Espiritu Santuak Elizaren historia jagoikoaren hitza ulertzeko eman ditu ezagubideaz baliorik. Hiru kontzeptu hauetan, nik uste dut inportanteak, baita ere, beste bat beharko badu osasunuke euren arteko konfiantza izateko. Espiritu Santuak doai ezberdinak ematen ditu, karisma ezberdinak. Eta karisma ezberdinak izanik, denak dira jagoikoarenak, eta denak jarri behar ditugu jaunaren zerbitzurako. Jose Bizibek ezen baita ere karisma ezberdinak dauzkagulako geure izan. Danok ez bera berdinak, reakzia izan behar ere. Jaunaren karisma ezberdinak dauzkagunak, denen aderaztasunean. Ospade zegoen bada eukaristia, eta bihotz bat izan gaitezen. Eukaristia hartzen degula, Jesus bera